gertatzen zaiguna gero ikertzera goazenean alako artistak da, ez ditugula beraien lanak ezagutzen ikusi egu bat edo eta kostatzen zaigu pila bat ikuspegi orokorrago bat egitea, ez? Txikidakin hasten zarenean edo teizakin edo bazterretxe batekin badauzkazu garai desberdinen iruditegiak, gainera hori ikertua izan da, garai desberdin horiek ere baia klasifikatuak izan dira, aztertuak, badauden lanak identifikatzeko pista batzuk, ez? Eta aldiz jartzen zarenean Rosa Valverden lanen aurrean, ez dakazu inolako pistarik erabat, ez dakit esaten galduta edo, baina zerrotik hasi behar. Igual falta ezkizu erreferentziak, esena, eta azkenean, sormen prozesu baten, artisten prozesuetan, ez, zoaz ikusten ere ze garapena daukaten, eta ez, orduan, karo, ikusten dezu ere, ikusketa batetik bestera, edo lamatetik bestera, baina, karo, ez palin badaukazu ibilbide oso hori, ez, zaila da, azkenean ikustea, ez, hori guztia. Rosa Valverde 1953an jaio zen eta 2015an zendu. Ez zuen formazio akademiko arauturik izan, arte ederretan, baina egia da arte esparru batean hasi zela. Bere aita artista zen, Aialde, bere etxean kultur munduko jende asko mugitzen zen, eta ez darritzekoa bere familian ere beste kulturgile eta artista batzuk sortu izana, Javier bera nahia bezala, pintorea dena, eta Antxon, musikaria. Eta ez darritzekoa ere berak utzi digun arte kopurua, ez, bere ekoizpena oso altua delako. Enegarrenez, zaindu dizkizun loreak. Enegarrenez, zaindu dizkizun loreak. Harrigarria iruditzen zait ikusita beste ikerlari batzuk adibidez Aneleko ona orain egiten ari dela tesia eta amaitzen ari dela eta emakume askoren hildoak bilatu ditu eta egia da haritik tirak hasten zarenean segituan familiarekin harremanetan jartzeko aukera dagoela eta alda hori egin, ez? Bide ireki asko daudela, baina egia da daudela denak hasi gabe. Gehiago da hasten zarenean ez dakizula nondik hasi, nora jo, zein den lehenengo pausua eta asko da ikerketa lana, baina benetan ikerketa detektibesko bezala, ez? Honi galdetu, besteak esaten dizu. Beste artista batzuekin asko ez erresagoa da, ze badaukazu bibliografiatik bat nondik hasi, askotan ere korpus bat lanena, behintzat ideia orokor bat izateko eta gero hori zoaz osatzen, ez? Hemen hasten zara zerotik. Eta hori uste emakume guztiekin gertatzen dela. Gaina da zuk esaten dezuna, eremu pribatura jo behar dela, ez? Osea, asko familiak, ez nola baita gainera gortzen dituztelako gauzabek altxor moduan, ez? Eta badira, eta eskerrak horri. Eta esan nahi ziurraski momenturen batean gauza batzu galduko zirela horregatikan. Eta familiak, lagunak, badela nola baitez, eremu pribatu horretara jo behar izatea, ze eremu publikoan ez dago horrelako jarraipenik, ez dago horrelako aitorpenik, eta osea, bitxia egiten zetazken ez, zuen detektibesko hori ez, edo ikerketa hori, osea, abiatu behar duzula azkenean bere eremu pertsonaletik ez, gero publiko egiteko. Ni orain ari naiz hori ordenatzen eta zabaltzen saiatzen ez, horretan ez, eta ikusten ari naiz, berak bazuela, ez dakit, interes bat, gauzak oso ondo gorde zituen. Harrituta gelditzen ari naiz, irikitzen ditut kajak eta karpetak, eta ikusten dut dokumentazioa oso ondo gordeta eta deixentekin nahiko ordenatuta, orden batekin, eta nota asko, etorkizunen pensatzen, zer egingo dute horiek, ez nire gauzekin. Nik uste horretan pensatzen zuela. Ni pintatzen oso kuadro berezia da. Ze erretratu bada, autoerretratu bada, baina hau asko gertatzen da Rosaren lanean, ez dugu Rosa identifikatzen. Rosaren argazkiak ikusita ere ez genuke jakingo bera dela izenburuak esango ez baligu edo susmatuko ez bagenu, ez? Eta bitxia da, gorputza bi ataletan banatuta bezala agertzen dela, noski ez da errealista, forma geometrikoak erabiltzen ditu, badirudi pintzela ahotikan ateratzen zaiola, erretzen egongo balitz bezala edo ahoarekin margotzen edo, baina ikusten dugu atzerago badagoela berriz ere gorpuzki bat, beso bat moztuta dagoena eta hori dela pintura egiten ari denatzeko partean, ez? Badirudi bera dagoela bere gorputzaren atal batetik libre dagoen bere gorputzaren beste atal bat begiratzen. Atal horrek bere kabuz pintatuko balu bezala,
eta nolabait distantzia batetik, inkluso kontzientziaren distantziatik izan daitekeen horretatik, ez? Konturatu gabe pintatuko balu bezala eta bere burua beste leku batean egongo balitz bezala. Obra honekin gainera iruditzen zaitu oso potentea dela, azkenean gainera ari delako errebindikatzen nolabait, ez? Bere lana, azkenean, ez? Ni pintatzen, ni margotzen deitzen da. Eta, bueno, baina uste komentatu izan dugula, baina bitxia da, ze 2015an hiltzen da Rosa Valverde eta obra hau sartzen da 2016an. Sartzen da gainera museoko lagunen doaintza moduan edo, eta, bueno, eta jartzen dugu ere, pixka bat ere, bere omenez eta bere lanaren omenez, baina gaina izatea ikusgai dagoen horrela bakarra, ez, baipena ematen du, egia esan. Rosa Valverderen lana hainbat garaietan banatu daiteke, oraindik ikertzeke daudenak, baina lehenengo garaia da bada ezagunena, garai horretan 70. hamarkada bukaeran eta 80. hamarkadan asko ibili izan Llanos, Zurriarain eta Mestoirekin, garai horretan ere erakusketa bastante egin zituen eta ezagunago egin zen. Eta bueno, beste 3 artista hauekin izan zuen harremana eta zirkulo horrekin izan zuen harremana artistikoki oso emankorra izan zen, asko bultzatu zuelako artea egitera, baina historiografikoki ez dio gehiegi lagundu. Ze asko lotu izan da artista hauen lanekin eta ezarri izan zaio realismo magiko etiketa hori, eta egia esan Rosaren lana ikusterakoan konturatzen gara errealista etzala. Bai, nik uste dut importantena da ezagutzea bere uniberso guztia eta bere kodeak, bere kodigoak, hori bai. Guztia, ez gauza zehatz bat. Ez baldin badakizu, zer dagoen, oso zaila izango da asmatzen, baina ezagutu dezakezu nondik dijoan, ez, hori bere unibersoa, ez, da bere kodeak eta bere lenguaia, eta, bueno, beti izaten duguna, ez, umorea beti dago, eta hori kontutan hartu behar da. Beti dagoen umorea eta ironia, bere obraren aurrean beti, nondik goazen, ez? Edo bestela, bueno, pues utzi. Baina gero, 80. hamarkadan bere estiloan aldaketa handi bat dago eta naturalismo baterantz jotzen du. Eta horre ikusten da iruditegi popularraren garrantzia, nola honek leku hartzen duen, eta hasten dira bai irudi aldetikan, bai ikonografia aldetikan agertzen eguneroko bizitzarekin lotutako askoz ere elementu gehiago, ez? Eta kolorea erabiltzeko modua, irudiak sortzeko modua. Horren adibide polita da bere logelaren adierazpen hau, ez? Logela hau badakigu bere gela zela, baina badakigu bere familiak esan digulako, bestela ez dago pistarik ematen digun ezer. Badago pertsonai bat ohean etzanda eta ziurrenik autorretratu da, baina Rosak egiten zituen autorretratuetan ez zuen bere burua zen bezala fisikoki adierazten, baizik eta nolabait autorretratu simbolikoak dira. Guk ezin dugu jakin hau Rosa den edo ez, fisikoki ez dauka antzarik berarekin, ez? Horren ondoan ikusten duguna da, badagoela arantzadun koro bat eta hori loratzen ari dela, ez? Orduan da loratze irudi bat eta goian dago hain ederra den esaldi hori, berak oso modu zehatz eta kalkulatua moztu egiten duena, gurutze puntuan egindako defendatuko dut esaldia, ez dakiguna zehazki aitaren etxea den defendatuko duena, bere etxea edo beste zerbait den defendatuko duena, ez? Baina toke femenino hori, tradiziozko femenino hori ematen dio gurutzezko puntu horren bidez eginez. Etiketek egia esan ez diote favorerik egin Rosa Valverderen lanari, ze bere lana zerbait baldin bada da anitza, zabala, aldagarria, nahiko klasifika ezina da. Eta bueno, etiketa hauek badira artearen historian asko erabiltzen ditugun elementu batzuk,
laguntzen digute artelanak ulertzen eta sailkatzen, baina eragiten dutena ere da horren kanpoan geratzen direnak eszentrikoak, arraroak eta askotan artista txartzat hartzen ditugula. Elementu bat, hau sartuko naizena esaten da, objektuekin harreman oso berezia zuela, objektuak berarentzako garrantzitsuak ziren, eta bildu egiten zituen, gorde egiten zituen, eta simbolismo berezia zeukaten berarentzako. Guri ere hori helarazi nahi digu, baina ez simbolismo hori literalki azalduz, baizik eta guri aukera emanez gure simbolismo propioa eta gure unibertsio propioa bertan eraikitzeko. Eta horren adierazle argiak iruditzen zaizkit kutxak, kutxetan biltzen zituen objektu horiek, elkartzen zituen, kombinatzen zituen, zentzu berriak emanez eta batez ere unibertso txiki horiek osatzen zituen, txikiak itxiak eskaintzen zizkigunak gukor gure sentsazioak eta sentimentuak ere proiektatzeko. Niri bereziki interesatzen zait asko ikerketa egitea kutxei buruz. Dalako Rosaren obraren zati oso importante bat eta oso berezi bat. Eta oso ez ezaguna. Oso ez ezaguna orokorrean artisten kajak, ez? Genero hori bezala, ez? Oso ez ezaguna. Eta nire bereziki hori interesatzen zait hori ikertzea eta ezagutaraztea. Kuadro guztiekin ez dago erlazio berdina eta kuadro batzuk gustatzen zaizkigu, besteak gutxiago, ez denak ez asko. Eta adibidez honekin oso pozik nago, baina beste batzuk ez ditut ikusi nahi. Ekarri nun kuadro bat, Rosaren kuadro bat onera, erakusketa baten ondoren jasotakoa, ez? Nire amarena zen kuadroa. Eta ekarri nuen onera, eta bueltatu behar nion nire amari, eta horrela egin zidan, ez ezun gorde, ez? Eta niri izugarri gustatzen zait kuadrori asko, ez? Baina kuadrori ez nuke inoiz ez jarriko nire etxean. Ez den nahi ikusi egunero, ez den nahi ikusi. Eta izugarri gustatzen zait, horrela esaten dut, ez? Baina, badakit zer dagoen kuadro horren atzean, eta noiz egin zuen, eta zergatik, eta ez dakit sentimendu bat horrelan sortzen dit, ez dakit melankolia bat edo tristura bat eta ez dut nahi jarri, ez dut ikusi nahi. Eta, hainbeste gustatzen zait, noizbait argitaratu nahiko nuke edo kaleratu, ez? Oso polita iruditzen zaitelako, edo ez dakit liburu baten azala izan dadin, edo diska batena, edo erakusketa batetara eraman.